Gero, horregaz, Jose Mario Armero, berak iban posible, Gernikera, ekarti Madrilera. Berak iban posible. Guk hemen antolatu gendun, kanpaini bat, deizeko iban klin-klan-klon. Horako egin gendun, mendi izan da bocineros, horako lekuetan da jente bat bildu gendun, da gendu zen kartelak eta gauzak guzti izan, da egin gendun horako parodia moduko bat, Gernika Real Madrilen ekipoa dan moduen, bai arpexek, ministro guztizek Espainiakoa. Da, presentazioa ibanak, egite ban, fulano, ministro, da, karguak eta zer joan da besti, eta kateatu behin zinen, ezta? Batzuk hori da, 50 urte urrenien, joan ginen, gure ekintza bat horren barruen, izen zen Gernikera, eta joan ginen autobus baten Madrilera. El Casón del Buen Retiro, desan dugu izan, eta joan ginen, letrero batzuk edan gendun, bakotxak eratzen letra bat, da ukitxe Gernikera mine, banan minetxe, da Gernikera. Da horretarako kalien lotunde katiekaz, katietu zen jente bat. Da horretan, etorziren poliziek eta are jentiek hori izan da apurtu ben katiek eta eraben deteni dute. Da, Alberto Gabika eta ni izen ginen bitxartekari direzioagaz, eurek angin juten den gauzek, betetan dugun edo ez. Eta guk orduen jaukien duen atxakize, lehenengo presoak kalerat. Eta luzeran egon ginen diskusioan, da atzen nien bat izkuen presoaini, eta joan ginen presoaini eta etxik genuen kanpoan.